Kristo gure jauna diran guztien erregea. Jangoikoan erreinua nondik nora joaten dan jakin behar dugu. Jangoikoan erreinua non dagola kokatuta begitu behar dugu. Eta horretarako, lehenengo irakurgean ikusten dugu Daniel profetaren liburutik hartutatuko txataltxo hau. Eta sosten eskuna dino, bere erreinua betierakoa dala. Eta zeintzuk erreinua dira gure lurrien betierako, inok ez jangoikoena baino. Jangoikoa naiz eta iunaptasunean bizi, jangoikoa geugaz dago. Eta geuk, hango erreinuko partaidea gara, bataioaren bidez, jangoikoak eman euskun, bizia. Bizia eta abadetza, bataioaren bidez eta gurutxetik sortutakoa dana. Sortutakoa dana jangoikoaren erreinua. Evangelioak dinozko be nolakoa izan behar dan jangoikoaren erreinua. Eta ez da mundu honetakoa. Eta gure erregia koroi hau eragalten dugu. Min egitekoa ez, espinaz beteta. Eta espina bakoitza dire gure ahultasuna. Gure minak eta bera dago pres osatzeko. Geure eskutan dago hau onartzea eta zabaltzea. Jainkoa guztidun betikoa. Diran guztien erregedan zeure seme maite esarri zenduan gauza guztien oinarri eta buru. Egizu onbera izaki guztiek pekatoren bustarpetik askaturik zeu zerbidu zaiezala beti eta goratu. Jainkoa guztidun betikoa. Diran guztien erregeda zure seme maite esarri zenduan gauza guztien oinarri eta buru. Erregea dana, azten danuena dadik horregatik lehen otoitzak esaten duzku. Gauza guztiak gehien maite dagoen horretan oinarritetu dituala. Jesukristo unibertsoko erregie. Horregatik erregaldi horrek guztiok jangoikoaren seme alaben askatasunean bizitzera eroan behar gaitu. Pekatutik kanpo, horrela bizitzea lortzen badugu, jangoikoaren majestatea goretzi eta amaierarik barik goretzi izango dugu. Bizi gara otoiz egiten dugu, jangoikoaren reino iragarten dugu. Hau da liturgia jai honetara aurkezten duzkun sarrerie. Otoitzak agerian itxi ditu jainkoa guztidun, eta betierakoaren ezaugarriak unibertsiko seme erregeagaz izan eban maitasunak. Gurekin batera seme bidali ebanak gu pekatutik askatzeko eta horrela jangoikoaren erreinua ere egiteko. Izaldizugaz adizkidetzen dagoen opari hau eskeniz, apalik eskatzen dutzugu jauna, zeure seme Jesukristoren merezimentuari esker, emon herri guztiei batasuna eta bakea. Oparien gaineko eskaintzak eukaristiaren esangura sakrifiziala gogoratzen duzkue. Jaunari zerbait eskaintzen dutzagun bezala ura bihur dezan. Kasu honetan, ogile eta ardaua eskaintzen ditugu, Kristoen gorputz eta dol bihur daitezan. Eta aldi berean gizon guztiekin adizkidetzeko sakrifizio gisa jardun dezaten. Eta horrela, bakearen eta batasunaren doea lortu ahal izateko. Baina prozesu horretan murgilduta gagoz. Eta eukaristia gogoratzen duzku Kristoen erregaldi hori gertatu egin behar dela. Eta gure bizitzak une guztiak hartu behar dituala. Bakarra Jesukristo gure jauna posorioz gantzutuz, betiko abade eta diran guztien errege zagaratu dozu. Gure erospenaren misterioa burutu daian kurutzeko altaran. Bere burua opari garbi eta baketzaile eskeniz, eta izaki guztiak bermenpeko eginik zuri jaun guztiz handi horri eskura emon deizun. Mugarik ez dagoan betiko erreinua, egiaren eta biziaren erreinua, santutasunaren eta graziaren erreinua, zuzentasun, maitasun eta bakearen erreinua. Gaur ospatzen ari garan jaia honetako Kristo jangoiko erregearen profazioa da. Betireko abadi eta unibertsoko erregia dala esan ezazten da. Pasaden udaberrian ospatzen zan jaiara bihali gaituz barriz be.
Jesu Kristo gorren eta betikoa badie, bi amunerak agertzen diran jai honetan. Baina faltaten da Kristo maizu. Kristo maizu faltaten jaku gure bataiotik hartzen dugun munerak agertu daian. Horregatik betirako apaiz hori alaitasunaren orioan jirabira dabilena. Guk gantxuduaren bidez parte hartzen dugu gure bateoan. Alaitasunen hori horregaz, zeinak munduan beste Kristok izatera garamatzan. Abadea, alta aldi berean biktima askotan aitatzen dugu Eukaristia oroturuntza bat dala, eta Eukaristiak dauan sakrifizio dimensinoa hazten dugu. Berbalauz esan da ezin da inoiz otuntzarik egon biktima barik. Oturuntza horretarako atiek edeiko diskuzuna sakrifizio barik. Berak Kristo, bere sakrifizioagaz, danok parte artera deituta gauden Eukaristiari ateak ere egiten dutzaz. Parte hartuko dugun oturuntza horrek aukera ematen duzku, aldi berean jangoikoaren erredentzioa ikusi eta sentitzeko, gutako bakotzarentzat sorkuntzaren zaitzaileak garialako. Jangoikoaren poderie ura menperatu ebalako. Jangoikoaren erreinuak erreinu betierako eta universala izan behar dau. Denbora eta gizateri guzti hartutako dituena. Benetako eta bizitzako erreinua. Kristoren bidez jarraituz, bere mezuaren egian bizi behar dugu. Munduaren bizia emoteko. Santutatsun eta graziazko erreinua bat egin behar duguna, baina jangoikoaren graziak gabe egin ez dezakeguna izan deiagutako bakotzari. Eta guztioi, bereziko sakramentutik jatorkun grazia, justizia erreinua, maitasuna eta bakia. Jangoikoaren maitasuna eta Kristoren bakia, bake perfektua da. Hori lorten badugu jangoikoaren erregealdiari bizitzeko gai izango garan Kristoren gaz batera munduan. Betiko biziaren ogiaz janaritu badetuzun jauna. Egizu diran guztien erregedan Kriston esaneko izateaz posten garanok, beragaz zeruko erreinoan betiko bizi gaitezala. Betiko biziaren ogiaz janaritu gaituzu jauna. Eukaristiak amaitzen dago otoitzau. Gautako edo zeinentzat ahulte zinezkoa dan zerbaiteiko goratzen duzkuna. Eukaristia ieskortasunen elikagai da. Horrezagaitik kristaino deitzen garanok, aintzaren garala dagoz dituta. Evangelia bizi behar dugu. Jangoikoaren mandamientoak bizi behar dugu. Unibertsoko errege Kristoren ondoan santotasuna bizitzeko kapaz izan gaiar gara. Prefazioa gogorazi duzkulako, jangoikoaren graziak zeruan egoten bizten sartzen lagun dezagun.